Apa, egunon, kafez nahi bat eta zurito bat, mesedez. Ontxe? Hene, euskaraz badakiela? Ba, mungin tabernari gehienak badakie. Bintzet, ulertu danak, ez da, gehienak? Bai, baina beste gauze bat gero egitea. Bai. Ze, enpresa txikerratan bere hori... Gertatzen da, ez da, bazoaz, eta kartelatek esenak eminik edekeaz erderaz. Eta zu, bueno, duden geratzen zaren, nire euskaraz itxeko etorri naz, eta, bueno, euskaraz nire igualitzen duzu euskara, bai hori dudea deko zu. Claro, beti dudetan dugu. Euskaraz erderaz, hor gauz. Eta hori horrek dudeken duteko eta tabernatan eta enpresetan euskara bultzatuteko, igual, zeu zerrin beharko da, ez da? Bai, plantxura matzuk edo egin beharko dire, eta... A ber... Gitxien ez gauke egin euskaraz. Bai, baietzein. Bai, sigur, baietzein.